compañero Hugo Chávez, presente. 2000 eta malauko apirila. Hugo Chávez hautatutako presidentearen aurkako estatu kolpe saiakera gertatu zenetik 12 urte betetzen dira. Egun, historia berriz ere errepikatzen da, aktore berberekin. 18 hauteskunde porrot onartzen ez dituen oposizioak hautatua izan den Nicolás Maduro presidentea gobernutik bota nahi du. Patronalaren gerra ekonomikoa, ezinegona sortu asmoz. Violentzia oposizioa gobernaturiko zonalde aberatzetan, kaos soziala sortzeko. Eskuin muturraren frankotiratzaileek hildakoak, gobernuari leporatzen zaizkionak. Estatu batuetako gobernuaren injerentzia, oposizio kolpistaren diru iturri eta sostengu. Eta aktore nagusia, nazioarteko komunikabideak. Horiek informazioa manipulatzen dute kanpo esku hartzea justifikatzeko. Buenos días. Tenemos nuevo presidente. Gracias Televen, gracias CMT, gracias Globovisión, gracias medios de comunicación. Baina, 2002an gertatu bezala, benetako protagonista hasten dute. Venezuelako herria, orduan, Chávez presidentea babestu zuena eta egun iraultza bolibartarra defendatzen jarraitzen duena. Kontzentrazioa, Bilbon, apirilaren 10ean. Historia berriz ere errepikatzen da Venezuelan. Estatu kolpeari ez, manipulazioari ez, Venezuelarekiko elkartasuna.